Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongitorriak gaurko saiora. Gaur gurekin platoan izango dugu Amaia Marcos. Bera, Karibu eta Jemima dokumentaletako zuzendaria da. Eta gero, gainera, Janire Lazkanorekin hitz egingo dugu, Zaldibar argitu plataformakoa. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Gaurko komunikabidetako azalak ikusiko ditugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak nabarmentzen duenez, Nafarroan osasun ikasketak egiteko eskaria bikoiztu eginda urtebetean. Argazkiaren bidez aldiz, normaltasun berriaren daturik okerrenak erregistratu direla jakinarazten du, eta Nafarroak 160 positibo eta 6 ospitaleratze izan dituela. Horretaz gain, foru gobernuko 4 kontseilarik txibitek baino gehiago kobratzen dutela aipatzen du azalean. Kirolarloan, bestalde, osasuna taldean entrenatu ahal izateko PCR-en emaitzen zain dagoela jasotzen du. Eta bukatzeko, gaia aldatuz, salesak obretan daudela aipatzen du, Iruñeko mankomunitatearen egoitza izateko prestatzen. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra, Nafarroan, ekainaren amaieratik aurrera, COVID kutsadura zifrarik handiena erregistratu dela da. Argazkian, udarik arraroenean, ez dela faltzesko piloiaren entzierrorik izango aipatzen du. Bestalde, Nafarroan, saltzen diren autoen 19% hibridoak eta elektrikoak direla jakinarazten du. Baita Zaldibarko zabortegian giza hondakinak aurkitu direla ere. Horretaz gain, Nafarroako gobernuak taldeko kirolen itzulera berrikusiko duela jasotzen du egunkari honek gaurko azalean. Eta azkenik, Orreagako hildakoak ezagutzeko lanetaz mintzatzen da, hau da, induskeretaz. Gara ikus dezagun. Titularrak 200 egun igaro eta 23 metro ondoratu ondoren Zaldibarren arrastoak aurkitu dituztela da. Argazkian aldiz, gazteak kutsatu egiten direla aipatzen du eta helduak larritu. Gaia aldatuz, Kataluniaren aurkako tratu txar fiskalak aztertzen dituen erreportaia iragartzen du azalean. Horretaz gain, altzon zeuden handiaren hezurrak orain ikergai daudela nabarmentzen du. Eta azkenik, Kolonbian 2 sarraskitan 14 gazte hil direla jakinarazten du. Euskal Herria irratia ikusten bukatuko dugu. Albiste nagusiak azpimarratzen duenez, Etxauri, Oio eta Oltzako alkateek bat egin dute Sarbileko parke eolikoaren kontra. Horretaz gain, Nafarroak 160 COVID-19 kasu positibo erregistratu dituela nabarmentzen du, normaltasun berriko kopururik altuena. Eta amaitzeko, ekologistak martxanek muga meategiaren proiektuari alegazioak aurkeztu dizkiola jakinarazten du, ingurumenean eragingo dituen kalteengatik. Udalerrietako albisteak ikustera pasako gara. Barainainekin hasiko gara. Udako programazio kulturalaren barne, asteazken honetan, hilaren 19an, Aire Zabaleko zinema egongo da Sahatz ikastetxeko patio estalian gaueko 10etan. Publiko guztientzako egokia den animaziozko La Oveja Shaun filma egonen da ikusgai, eta sarrera doakoa izango da 200 tokiak bete arte. Horretaz gain, aste honetan ere, ostegunean, Artearekin Terraza 2020 zikloari hasiera emanen zaio, 8etan Kulturguneko plazan, edo Sahatz ikastetxean eguraldi txarra eginez gero. COVID-19aren aurkako segurtasun protokoloari jarraiki, sarrerak doain aldez aurretik hartu beharko dira, Barainain auditorioaren aplikazioaren bidez, egun toki bete arte. Plazako atea 7:30 irekiko da eta Anbiguko taberna irekita egongo da emanaldiak iraun bitartean. Gainera, 75 urte edo gehiago dituzten pertsonentzako 20 sarrera erreserbatuko dira, COVID-19aren krisiarekin okerren pasatu dutenak direlako. Ikuskizunaren egunean ez da txartelegirik egongo, ez online, ez aurrez-aurre, ez da telefonoz ere. Osteguneko kontzertua 8etan izanen da, Iruña Jazz Brass Banden eskutik. Proiektu gaztea da, baina penintsulako jaialdi garrantzitsuetan hartu du parte. Proiektu honetan musikari nafar gazteek ibilbide profesional sendoak dituzten beste batzuekin partekatzen eta ikasten dute. Antxoainera pasa gaitezen.
Gaur, oinezkoen eguna ospatzen da mundu osoan. Beraz, Antsoaingo udalak eskerrak eman nahi dizkie herrian eta inguruan oinez ibiltzen direnei. Horrela, oinez ibiliz, osasuntsuagoak eta jasangarriagoak izanen garela azpimarratzen dute. Bai planeta, bai Antsoain eta baita gu geu ere. Bestalde, Kultura Plazara ekimenaren barne, ostiral honetan, hilaren 21ean, arratsaldeko 8etan, Jaula de Grilladas antzerki kontzertu egongo da Rafael Alberti plazan. Eta igandean, hilaren 23ean, Berrera bizi zirko emanaldia euskaraz, toki eta ordu berean. Jarduera guztietan, segurtasun neurriak direla eta edukiera mugatua izango da. Beraz, aldez aurretik gonbidapena eskatu behar da udalaren webgunean. Arangurenekin jarraituko dugu. Mutilloan bihar Ugly Dolls Extraordinariamente Feos pelikula ikusteko aukera izanen da gaueko 10etan Eguzki plazako frontoian. Eserleku mugatuak izango dira, sarrera musutruk eta maskararen erabilera derrigorrezkoa. Gainera, hurrengo asteartean abuztuaren 25ean gaueko 10etan Mutilloa plazan eta baldintza berdinekin El Gran Baño pelikula eskainiko da. Komedia honek 2 orduko iraupena du eta ez da 12 urtetik berakoentzat gomendagarria. Bukatzeko, Iruñeak gazte elkarte berri bat du. Gizarte berrikuntzan elkarrekin arituko diren gazte talentudunen komunitate bat sortzeko. Xirimiri elkarteak tokiko talentua bultzatzea proposatzen du. Ingurunean, positiboki eragiteko eta elkarlaneko metodologia batetik abiatuta. Gazte elkartearen asmoa talentudun jendea elkarrekin harremanetan jartzea da. Elkarrekin pentsatzeko. Lehen ekimen gisa formulario digital bat sortu dute, eta hortik abiatuta sarea eraikitzen hasteko prozesua has daiteke. Bertan, ekintzailearen oinarrizko identifikazio datuak biltzen dira, ikasketa maila eta zein esparrutan interesa duen, teknologia, enpresa, zientzia, ingurumena, gizarte ekintza eta bar. Gero, galdera erantzun sistema baten bidez, izena ematen duenaren helburuak zehazten dira. Prestakuntza, lan mundurako prestatzea, talde lana eta bar. Jarduera zehatzak edo berariazko topaketak antolatze aldera. Elkarte honen lehen jarduera Xirimiri Lab delakoa izanen da, eta abuztuaren 24ean astelehenean hasiko da. Doako prestakuntza osoko 5 egun izanen dira, eta partaide kopurua mugatua izanen da. Koronavirusaren krisiaren ondorioz gizarteak bizi izan dituen aldaketei prestakuntzatik erantzuteko sortu da. Lantegiak Klamer Business Centerren eginen dira eta pentsamendu kritikoa eta taldelana sustatu nahi dituzte, aro berri honen erronkei erantzuna emateko. Epertainean, elkarteak erreferente bat ere izan nahi du gazteriaren arloan eta think tank gisa jardun, elkarte, entitate eta erakundendako eta laguntza eman erabaki publikoak hartzerako orduan. Joan gaitezen orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, hodeiak ugaritu egingo dira, batez ere arratsaldetik aurrera. Goizean, erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertuko dira, baina saretuago egongo da. Arratsaldean ordea, fronte bat hurbilduko da eta hodei trinkoagoak ugaritu egingo dira. Zerua estaliko dute horiek eta arratsaldearen amaieran eta gauean zenbait tokitan euria egin lezake, batez ere mendebaldean. Hego-haizea ibiliko da, arratsaldean brisa. Temperatura maksimoak gradu pare bat altuagoak izango dira. Bihar, asteartean ere, zerua hodeitsu egongo da, batez ere egunaren lehenengo partean eta barnealdean. Goizean, hainbat tokitan, zerua estalita egongo da oraindik, batez ere hegoaldean. Kostaldean, saretuago egongo da, han goi hodeiak nagusi izango baitira. Arratsaldean, hodeiak gutxitu joango dira edonon, eta ostarte zabalak agertuko dira, batez ere Kantauri isurialdean. Barnealdeko zenbait lekutan euria egin lezake, eta temperatura maksimoetan ez da aldaketa handirik izango. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948
290-290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ikusitzagun gaurko eguneko efemerideak. 1883ko abuztuaren 17an Mae West jaio zen. Gainera gaurko egunez ere, baina 1913an William Mark Felt zintzurondoa Watergate kasuaz informatu zuena jaio zen. Horretaz gain, gaurko egunez 1943an Robert De Niro aktore eta zine zuzendari estatubatuarra jaio zen. Eta bukatzeko, 1969ko abuztuaren 17an Woodstockeko jaialdian 400.000 pertsona bildu ziren. Orain, Amaia Marcos dugu hemen gurekin, bera Karibu eta Jemima dokumentaletako zuzendaria da. Kaixo, Amaia. Kaixo. Zer modu? Oso ondo. Zer aldi guzu kontatu bi dokumental hauei buruz? Bi dokumental hauek Karibu eta Jemima dira. Karibu egiteko 4 familia ezberdinetan bizitzen egon ginen. Eta familia bakoitzetik pertsonai bat aukeratu genuen. Eta pertsonai horiek beraien herriaren inguruan hitz egiten digute, erlijioari buruz, tradizio musikalari buruz, eta guztia musikarekin lotuta dago. Eta gero, Jemimaren dokumentala 11 urteko neskato baten eguneroko bizitzari buruzua. Eta biak Kenian grabatu Bai, dituzu, biak Kenian grabatu genituen, bai. Eta nolatan Kenian? Pues duela 3 urte joan ginen Txazon deitzen den eskola batetara. Eta nire amak esan zian, Amaia, zergatik ez zara joaten Txazonera, eta esan nion, bale. Orduan, unibertsitatean lagunekin hitz egin nuen eta 4 lagun joan ginen. Eta bueltatu ginen esan genuen, zergatik ez dugu graduko amaierako lanan grabatzen. Eta itzuli ginen Belen eta biok, Belen da nirekin grabatu zuen neska, eta itzuli ginen ezagutzen genuelako Kenia. Kenia nolakoa zen? Bai. Eta toki desberdinetan grabatu zenuten? Bai, egin genuen pixkat horrela como recorrido. Egin ginen hegoaldean, gero egin ginen hondartzaren alde hortan, eta gero barrutik egin ginen beste bi familietan. Eta pozik gelditu zineten dokumentalekin? Eski izan zen oso esperientzia ona. Osea, ikasi genuen pilo bat, bai. Eta Kenian grabatzeak suposatzen dut ere zailtasunak edo izango zituela, ez? Pilo bat, Bai, izan ginen zailtasun pilo. Bai, hasieratik, dena prestatzen hasi ginenetik, zailtasunak aurkitu genituen, baina, aurrera atera ginen, eta geroan galdu genuen galdi bat, hain ere ordenagailua apurtu zen, timatu egin zeguten pixko bat, dirua atera zeguten, desastre bat, baina, azkenean dena ondo atera zen. Orduan abentura asko ez gertatu ziren grabatu bitartean. Pilo bat, bai. Ze, justo, hondartzan geunden aste hortan, ezagutu genuen gizon bat, eta berak esan zigun, gure familiarekin etorri, gurekin egongo zarete, nire aizpa ezkondu behar da, eta orduan, behiak ziren musulmanak, eta egiten zuten zeremonia superpolit bat, eta diru atera zegoen gizon horrek, 30 euro ziren, Osea, ez den horren arazo izan. Baina azkenean 4 egun galdu genituen, eta grabatzeko 4 egun badira pila bat. Bai, asko. Eta bi dokumentalak batera grabatu zenituzten, ala bi bidai desberdinetan? Eske berez grabatu genuen bakarrik dokumental bat. Eta gu genuen pentsatuta egitea plan A eta plan B, pixkat horrela, por si acaso. Eta azkenean plan A ondo atera zen. Zela Karibu. Bai, Karibu bai. Presentatu genuen TFGA, eta gero, bigarren graduko amaierako lana pentsatu behar genuenean, gure irakasleak esan zigun, eta Keniako materialarik baduzu oraindik, eta esan genion, bai, eta esan zigun, zergatik ez duzu beste bat egiten. Eta orduan egin genuen beste bat, baina berez... Material berdina aprobetxatu zenuten? Bai, ze Karibuan daude 4 pertsonai, ez? Horietako bat, Jemima, dela Txazon eskola horretako neskatoa. Eta bera ezagutzen genuen duela, iaztik ja. Eta orduan, esan zigun, gustoko dut neskato hau. Eta esan genuen, ze horre egon gara 2 astez, orduan badugu material pilo bat, eta horrekin egin dezakegu beste dokumental bat. Orduan bigarrena pixkat improvisatu. Bai, baina gure plan B horretan sartzen zen. Ze, esan genuen, leku hortan pasatu behar genuen ez, denbora gehiago,
grabatuko dugu gehiago badazpada, eta orduan hori gero aprobetxatu genuen. Orduan ongi pentsatu zenuten. Eta joan baino lehenago, esan duzu, lau familia desberdinetan egon zinetela, ja harremanetan jarrita zineten lau familia horiekin lehenagotik? Gauza da, txazon bai, ezagutzen genuen, duela 3 urte joan ginenean, dena eskola eta orfanatoa sortu zuten familiarekin bizitzen ginela. Orduan beraien kontaktua bagenuen eta beraien gatik ezagutzen genuen Eliza, ezagutzen genuen herriko jendea, familia guztiak. Eta orduan hor, superondo. Eta gero ezagutu genuen, genuen safari bat, asteburu batean, eta ezagutu genuen praktiketan zegoen mutil bat. Eta orduan bere WhatsAppa gorde genuen, eta galdetu genion. Nola egin dezakegu joateko, eta orduan eman zigun beste gizon baten telefonoa, eta berarekin konpondu ginen familietara joateko. De hecho, familia bat berea zen, eta gero beste familia laugarrena aurkitu genuen. Ze joan ginen un poco a la aventura. Pero bueno. Eta aurkitzen ez zenuten, plan B hori ez? Bai, hori da. Edo bestela 3 familiekin egin bakarrik, edo, no sé. Baina konfiatzen genuen, Ze azkenean baziren herri txikiak eta guztien artean ezagutzen ziren. Eta hizkuntza aldetik eta komunikatzeko nola egiten zenuten? Ingelesez, berenek eskitza egiten du bikain. Orduan, berak hitz egiten zuen beti, eta jazta. Eta ikasi genuen bai Swahili. Badakizue hitz egiten Swahili? Bueno, pixkan komunikatzen bai. Hori joan baino lehenago ikasi zenuten, ala gehienan egon da? Ikasi genuen duela 3 urte, baina aurten ikasi genuen gehiago. Badakigu esaten hori, zer moduz, kaixo, nautori, bestea, egunon, horrelako gauza. Izan ongi, oso kuriosoa. Bai. Eta gero, orain dokumentalek zenbateko iraupena dute? 15 minutu bakoitzak. Ze ziguten uzten luzeagoak egitea. Gure ideia zen ordu bateko edo 45 minutukoak egitea, baina ez ziguten utzi. Eta ez duzu pentsatzen agian etorkizunean beste... Ez, horiek luzatzea ez, por lo menos, porque ja egon ginen 3 hilabetez bakoitzea editatzen eta kriston lana. Lan asko batzean. Bai, beste bat egitea agian bai, baina horiek luzatzea uste diatzet. Eta zein da dokumental hauen helburua, zer erakusten dute edo zer nahi dute transmititu? Guk ez zenuen helburu finko bat horrela esateko, baina gure nahi genuena zen, gu bizitzen genuena edo gure ikuspuntua gure familiakoei eta gure lagunei transmititzea, ez? Guk ze bizi genuen erakustea, uste dut. Eta orduan hori erakusten da, ez? Nolakoa den bizitza Kenian familia desberdinetan? Bai. Eta gero sartu duzu ere musika eta kultura? Bai, Karibu hori da, pentsatu genuen, irakasak esan zigun, joan bartzetela familietara eta beraien kultura iruz hitz egin behar duzu, baina behar dugu zerbait dena hilatzeko, ez edo... Eta esan genion, musika. Ze uste dugu musika, badela elemento bat kultura guztiek badutena. Eta Kenian badaude 42 kultura ezberdin, 42 tribu. Eta bakoitza bere hizkuntzarekin, beraien janariarekin, eta orduan musika zen guztiek bazuten elementu amankomunean. Eta gero, jendeak ikusten duenean, zer esaten dizu edo, zer nolako harrera izan du momentuz? Momentuz bakarrik familiak eta lagunik ikusi dute. Eta bai, zer esan behar dute, baina bai, ez. Oso harrera ona izan du. Eta, irakaslek ere bai oso ona dela esan digute, eta orduan pozik ezakit. Eta baduzu asmoa ezakit nonbaitera bidaltzeko, ala nonbait jartzeko ikusgai ezakit plataformaren batean, ala? Bai, bidali ditugu, ezakit, 70 festival baino gehiagotara ja. Baina, momentuz Karibu izan da selekzionatuta 5 jaialditan. Bai, eta izan gara finalistak 2etan, baina badira super txikiak, festival oso txikiak. Baina, eta orain duela gutxi barru ezakin 6 hilabetetan den, gaude selekzionatutak zinema sozialetan Bilboko jaialdi batetan. Eta horrek egiten ditu ilusio pilo bat. Así que pozik nago bai. Eta jarraituko duzue gehiago mugitzen eta... Bai, saiatuko gara. Sorte bat dugun edo ez. Eta gero jarriko duzuen nonbait ikusgai denentzat, hori planteatu duzue? Urteaz pasatzen denean uste dugu baietz, jarriko dugula. Jaialdien etapa hau pasatzen denean, bai, jarriko dugu bai. Eta Karibu izenburuan nola aukeratu zenuten? Zer esan nahi du hitz horrek?
Karibok esan nahi du ingeleseko welcome bezala, pues, ongi etorria eta ez horregatik horrelako zerbait. Eta beraiek hor beti esaten zeguten karibu, pues, zu bat joten zara nezakit kaletik ibiltzen, eta jendeak esaten zu karibu. Eta orduan, pues, nezakit jendea bazen super jatorra eta errepikatzen zuten hitza zen. Eta orduan guk horrekin gelditu gine eta hitz hori erabiltzea erabaki genuen. Eta uste duzu hemengo jendeak ezagutzen duela nolakoa den Keniako bizimodua eta hango jendea? Ba, eski nik uste dut jendeak ezagutzen duela azkenean pues, komunikabide kontatzen dutena, ez? Kenia pentsatzen duzunean, zuk pentsatzen duzu animaliak badaudela, sabana, eta gozea pasatzen duten aurrak, ezakite gehiago badakigun. Baina, eta hori errealitate bat da, baina ez da osotasunean existitzen den ikuspuntua. Kenian ere bai badaude unibertsitateak, badaude burgerkinak, badaude hiri superhandiak, eta badaude zonalde oso berdeak. De hecho, guk grabatu genuenean, zonalde berde-berdeak ziren. Eta jendeak dokumentala ikusten duenean esaten digut, tio, maia, pero si esto es verde. Eta nik esaten bai, eske Kenian badaude berdeak ziren zonaldeak, bai. Eta hori orduan da, bai, ikuspuntu ezberdina uste dut dela guk ematen duguna dokumentaletan. Orduan bai, igual pixkatez pentsatzen duguna, hori aipatu duzuna, baina baita ere beste realitate batzuk. Bai. Eta itzuliko zinateke Keniara baduzu asmoa itzultzeko? Bai, por supuesto, bai, eske... Zuretzat berezia da, toki berezia. Oso berezia, bai, hirutan egon naizia Kenian, eta gainera asko ikusteko gelditzen zait. Oso herrialde handia da, eta bago denetarik esan dizuan bezala, orduan, pues bai, itzuliko naiz, seguro. Eta uste duzu gomendagarria dela jendearentzat Kenia ezagutzea? Bai, da superpolita. Eske badituzu hondartza batzuk direla ikaragarriak, baduzu eske denetarik. Eta jendea da superjatorra bertan. Eta beste dokumentalean Jemima 11 urteko neskaren bizitza ez, pixka bat kontatzen du edo erakusten du. Bai. Eta horren bitartez, jendeak, ikusi duen jendeak, badago zerbait horrela harritzen duena gehiago, ala espero zuena? Ez dakit. Eske Karibun ateratzen da ja beraren herrialdea. Baina, bueno, gu dokumental horrekin pixkat transmititu nahi genuena da, ez dela hain ezberdina 11 urtetako neskatu baten bizitza, Kenian, edo hemen azken finean biek badute beraien familia ezberdina izango da, baina familia, beraien erlijioa, izan edo ez izan, pero bueno, beraien, no sé, janari favoritoak, ez, eta hori, azken finean, pues, nahiko antzekoak direla. Hausteko ez, pixka bat pentsatzen duguna hango aurren inguruan. Bai, hori da. Ze irudia, hori da, hemendik dugun irudia ez da, esan duzuna, bai, gobal gozea pasatzen, beroa, ezakitzen. Hori, eta hori ere bai existitzen da, ez dut ez esaten, baina denetarik dago, orduan, pues, hori. Eta orain, zabiltzate beste proiekturen batean lanean, ala pentsatu duzue etorkizunean beste dokumentalen bat, ala beste zerbait grabatzea? Ba, nahi genuen, baina behar dugu denbora eta dirua. Orduan, ezakita halko dugun. Momentuz, gaurko egunean ez, baina dirua eta denbora lortzen dugunean nahiko genuke beste bat egin. Eta baduzue ideiaren bat zeri buruz gustatuko litzaizueken izatea? Gustatuko litzaiguke tipo Karibu bezala musikaren inguruan egitea, baina zonalde ezberdinetan. Baina Kenian baita ere? Ez, beste herrialde batzuetan egitea. Musikarekin lotuta, no sé, hori pentsatu dugu, ez dakit ez daite egingo dugun edo ez. Ikusi beharko da, ez dakit ja bukatzeko zerbait aipatu nahiko zenuken, ala mezuren bat bidali? Ba, ez dakit zer esan, eske Kenia, bueno, pues, jendeak pentsatzen duena, ez dela horrela, osea, azkenean bidaiatzea ona dela, pues ez, hori zer ikuspuntua aldatzeko eta beste gauza batzuk existitzen direla, jakiteko. Eta hori gure dokumentalak ikustera animatzen zaituzte dela. Orduan bidaiatu zen badugu, behintzat dokumentalen bitartez ez ere ikusezak egun pixkat nolakoa den. Ba, mila esker, Amaia etortzeagatik. Mila esker zuei. Eta gongo gara hurrengo batean. Bale, mila esker. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota.
arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernu. Kaixo, Janire, zer moduz? Kaixo, egunon, ondo, zuek? Ongi baita ere. Zu Zaldibar argitu plataformako kidea zara, ez? Hori da, bai. Zaldibar argitu plataformako kide naiz, eta Elgetako plataformako kide, bai. Eta orain, momentu hontan ja, 6 hilabete baina gehiago pasa dira, ez? Zaldibarreko, guzti hori pasa zenetik, eta zein da egoera momentu honetan, nola aldatu da 6 hilabete urte erdi baino gehiago hontan? Bai, egunak oso gogorrak izan diaz, astiak oso intenso joan diaz, eta hilabetiak oso luziak izan diaz, ez? Azkenean ez dago zerikusirik, otsailean 6 hartan, edo gaur egun daukagun egoeran. 189 egun pasatu diaz zabortegi hori amindu zanetik. Hasierako egunak izan zian oso nahazixak, informazio desberdin askokin, kaos bat izan zen gure inguruan, ez? Eta gero hortik aurrera, egin deben, hasiera baten ipinizioen euren indar guztiak autopista zabaltzen, eta azkenean autopista artean jauzi zen zabor hori guzti hori. Eta, autopistan behipasa ipintzen eta ipinizioen indar guztiak. Gero esan beharra da, egun batzuk berandu, zaburteki horrek sua hartu zebala, eta emoziala hemen egunak sua erakeia daixola, ez? Ia hurrengo lanak eta izan zen, pixkatzi zu hori itzaltze bidean eta eginduko lanak. Gero, lehen hiletik, erreskate lanak eta bilatzen lanak, azkenean Alberto eta Joaquin zaborte bila horren azpian gelditu zian, eta pixkate lan horrekin eta jarraitu zeben. Eta, lehenengo hilabetietan, koordinazio falta nabarisa erreskate lanetan eta egon zan, gero azkenengo hilabetietan eta zenigiriek eurako ezaten dabe, pixkatxoa hobetu nola erreskate lanen egoeria, ez? Baina, igual foko ipinu biharrean zer egin dabe, nik ipin nuke zer ez deben egin, ez? 6 hilabete eta piku pasa ez bero. Eta hor ikusten dugu, Joaquin eta Alberto ez dituela topau, berriz ez errepikatzeko berri izan aldan zaborren ereduan ez debela inongo aldaketarik emon, erantzukizunak ez dela bere gain hartu, ez erantzukizun pribauak, ez erantzukizun publikoak argitzeka dagoz, eta horra dibidez hasieratik esan dugun ingurumen sailburu izan zen Iñaki Arriolak dimisioa ez dago emon, eta ez da dela bakarrik dimisioa emon. Gainera berriz aurkeztu da bere zerrendetan, eta oindala egun dutxi ikusi dugu akta hori jasotzen berriro, ez? Orduan gauza asko ikusten dugu damutzela egin gabe. Gero, 3. puntua gehituko nuke, guk Zaldibarra argitu plataforma moduan zer egin dugu. Azkenean otsailean 6an hasi ginean lanean, lehenengo botiak oso independenteak izan zian, herrixak antolatu zian, manifestazioak egin zian, aserria oso nabarizetan. Eta, ikusi ginen, pixkate koordinatu behar ginena, plataforma moduan sortu, eta herrixen arteko koordinazio bat edo sustatu langileak, osasuna eta erantzukizunak lehen. Eta hortik aurrera, ekintza asko dinoz, bizitzia asko aldatu da, koronavirusa hau da, baina, berrasmatzen egun eta lanian eta gure aldarrikapenak aurrera eramaten. Orduan, zeintzuk dira momentu hauetan zuen helburu nagusiak, plataforma bezala? Hasieratik da tristia hola esatea, baina indela 6 hilabete genkazen aldarrikapen berdinekin jarraitzen dugu. Azkenean langileak esan dut moduan topau gabe jarraitzen deben, Zaldibarra azpisa jarraitzen dut Joaquin eta Albertok, horrek den zenide eta bertuko indako suposatzen daren danakin. Osasunaren aldetik, hasieratik ez duten goiaz ez, azkenean guk jakin nahi dugula zabortegi horretan zer dago, zabortegi horrek benetan zer jaso dago, azkenean entzun behar duz ez, inguruko garradiolari eta testigantzak, eta arek esaten dabe, ana danetik isurik dela, eta, benetan eskatu dugu jakitea zer jaso dago zabortegi horrek gure osasunean zer egin eukian dago jakiteko. Gutarako eskatu dugu karakterizazio bat egitea,
eta karakterizazioen, hau da, zabortegi horretako lagin bat hartu eta aztertzea, benetan zer elementu dagozan, eta hori ikusten dugu, ez dela, herritarroi ez jakula jakinarazi, adibidez. Eta, bai salatzen duguna da, informazio falta, nabari, hasieratik ze isiltasunekin jokatu den gure arduradun politikoek. Isiltasun hori bera bilakatu dela azkenean desinformazioan, azkenean egunero entzuten genuen informazio desberdina. Aipatuko duke bai, zabortegi hori amildu da Zaldibarko auzo baten gixen bat, Eitzaga deitzen dana, eta Eitzagako auzotarrek hasieratik informazioa eskatu dabe beste hainbat kontuen artean, eta ondio den dago informazio hori, ez debe jaso benetan adibidez zabortegi horrekin zer egin behar dan. Eta hasieratik izan dabe, izango dela zerbait temporala, baina ikusten goiaz hartzen dabizen erabakixekin eta temporaltasun hori ez dugu uste benetan hola izango danik. Hau berriro ez gertateko. Eta hortarantuz bai edo uste dugu ondakinen kudeaketan, benetan kudeaketa izan behar dela, publikoa izan behar dela, kontrol oso zorrotzak iki behar da izela, eta eta horren bide lagun izan da Josu Jonin Masek 2000 urtean sinatutako akordio bat bertan bera lagatia, non zabortegi tutela eta kontrol zati bat duentat enpresa pribatuen eskulagatez eban, ez? Alto hori izan dela enpresa publikoen, administrazio publikoen lana, benetan eban dugu modu zuzenean eta pixkatxo bat, gauzatu ondo ditzen bazi. Eta momentu hauetan herritarrak nola sentitzen zarete? Zein da nabaritzen den sentsazioa herritarren artean, gai honekiko? Nik uste dut egunero pixkat gehiago pixatzen da dela, egunek. Azkenean hori 6 hilabete diaz jazki ginenetik, nik uste dut inok ez genuela espero 6 hilabete eta gero hasierako abiapuntu berberian egotia. Nik uste dut herritarrak kantauta dagozela, amorratuta dagozela, eta mesfidati, azkenean ez dela fixo, ez esaten da denana, ez entzuten dugunana, ez enabez. Informazioa faltu dela, eta benetan nahi duguna, aurpegisa emon, informazioa emon, benetan zer gertatu dela, zer nahitan babizen esatia, eta ikusten dugu hori ez dagoela herritarrak aserre, eta amorru puntu batekin bai. Eta nola da posible denbora guzti hontan oraindik ez aurkitu izana Joakin eta Alberto? Nola da hori posible? Nola azaldu daiteke edo ze azalpen ematen dute? Nik eta azalpenik emoten eta nik neuk be ezin dut hori azaldu ez. Zaila da sinistea 21. mendian, langile etxetik urtela anera joateko eta, arragaten edo amiltze baten ondorioz, etxera buelta huez izana 6 hilabete eta gero. Nahiko mingarrisa uste dugu dela, eta hori ez dauka azalpen asko nik ez dut emoten. Eta uste duzu... Koordinazioa falta izan lehike, lanak atziran berandu bastia izan lehike, baina ez daukat azalpen nik. Eta uste duzue hau ez behar hau saiestu ziteken zerbait zela? Guztiz, bai. Azkenean hau izan batzuen interesak eta bestien diru nahisak ez. Azkenean zuzuk enpresa batei eman dotazu kudeaketa bat eta enpresa horrentzat diru iturri da. Beraz, argi gelditzen da ez, ze joko dagoen eta zeintzuk dian partida hori jokatzen da denak. Guk uste dugu ekiditeko modu badala eta hori exigitzen dugu ez, berrene bezala, hondakinen kudeaketa ezin dela esku pribatutan utzi. Azkenean, esku pribatuta guztiak, esan nahi dau, etekin ekonomikoi bakarrik begiratzea eta ez ondakinak ondo zailkatziai, ez ondakinak kudeatziai, ez ondakinak bihardan kontrol zorrotzen pian jako eta tratatziai, uste hori modu publikoan hau ekidin hautzan zerbait dala. Benetan, modu zorritu baten jarraituko zalako eta ez bari, enpresa batzun interesen arabera lagata. Duela aste batzuk, jakin izan genuen, zabortegi hau kudeatzen zuen enpresaren bai jabea eta bai arduradun pare bat atxilotu zituztela, nahiz eta gero zenbait neurrirekin libre utzi, eta albiste hau zuek nola jaso zenuten, zer suposatu zuen zuentzat hau jakiteak? Hasierako momentu batean jakitea, epai hori edo juizio hori aurrera doia, eta erantzukizunak argitze bidean uste genuen urratxo bat zela, atxiloketa horrek.
Gero esatea da, homicidio imprudente o zuhurtzia gabeko hilketa leporatuta aske gelditu diala, eta honekin esatea nahi duguna, Intzirati Goiazun esaten da, azken finean, hau da, enpresako erantzukizun pribauak argitze bidean emon zan urratxuak, baina erantzukizun publiko politikoa dagoz, inondik inora argitu gabe duzenak, eta, gu pixkat indarra egiten du erantzukizun publiko horrek argitzia eskatzeko. Badagolako zer ikertu, badagolako lana. Eta norena uste duzu dela erantzukizun politikoa edo publikoa, kasu honetan? Azkenean, zabortegien kontrola, permisuak emotia, lizentziak, baimenak, hori da Eusko Jaurlaritzan lana da, eta ingurumen sailak egiteko horrek. Beraz, uste dugu kontrol faltan nabari bat egin dela, eta erantzukizun publikoak argitzea eskatzen du, Eusko Jaurlaritzan ingurumen sailburu izan zen Iñaki Arriola, azkenean bere izan delako Eusko Jaurlaritzako hondakinen kudeaketa horren buru. Eta jakiteak bere karguan jarraituko duela, zer suposatzen duzuentzat? Lehen usteat aipatu dutela, azkenean Arriolan dimisioa eskatzen ginoan ingurumen sailburu zanean, ezan etorri dimisio hori, hauteskundeetara berriz aurkeztu zen, akta jaso dau, eta honre ikusi erainken gobernua osatuko da dela, ez? Eskatzen dugu auzi hau argitu arte eta Arriolak ez eukitzea inongo kargu publikoik, eta edozein eremu publikotatik aldentzia. Azkenean uste dugu demokrazian kontrako ekasua dela, eskandalu bat izan da, eta jarritu da belu izaten, ez? Azkenean, hau lusatzen doia, eta uste dugu Eta lehen aipatu duzu ez, zabortegi honetan denetarik isurtzen omen zela, eta oraindik ere, ez, gero egon zen beroa egiten zuenean gas toksikoak ateratzen zirelaren kontua eta bar, eta hori momentu honetan nola dago, oraindik ere badaude gas toksikoak? Hori urtetzen dena, azkenean da obretan dabiz, azkenean terreno oso ondioa da, makinarisa astun asko dago bertan lanean, eta, dabizena ditzen da zeldak sortu, azkenean enpresa bera, Iberterresa eginei, lehenengo egindako zelda hori eta zabortegi bera haunditzeko baimena, hori bezdakigu zela dan posible, azkenean zabortegi bat amitu da, ikusi da zenbat aragua uste egin da enpresa horrek, da ez dugu lerpen Jaurlaritzak nola ematen dutan enpresa horrek, zabortegi hori haunditzeko lergaita da pentsatzen jatu. Eta azkenean horretan dabiz, hautsa nake forman errizketara gerturatzen da, uste dugu osasun metube badagoela zer ikertu, eta ez gaur egun bakarrik urte askuan zihar, azkenean zabortegi horrek danetik jaso dau, eta danetik pasau da auzotik, azkenean egitagatik zartezan zabor guztia, eta egitagako auzotak nahiko keskatuta dagoaz, 13 urte hauetan ara joan eta etorri dana, eta euren lur, eta euren baser, euren guzta onduan egondan zabor guzti horrek, euren osasunean zer eragin eukian laben, Urduan, egitagarren aldarrikapenekin bat egiten dugu, eskatzen dugu egitagarrei osasun azterketak egitea, berre eraginik eukidaben edo ez ikusteko, eta hori jarraitzen dela, esatea, kamioiak gora eta bera, egitagatik, Ermuko Saloretzo auzotik, eta, ez dugu uste hori osasunako oso hona izan danik, ikusi dugu lehenengo egunetan amildu, eta, zabortegi horretatik ateratzen zen dana eitagati bajatu, eta Ermuko peaje zaharrera ematen zerela, bide horretan eskolan badago, badakigu zabor hori guzti hori amiantuak inadibidez kutsatuta egon zara, eta kamioiek gora bera asko egin ziren kutsatutako kamioika da, zaborkadakin ez. Orduan, uste dugu gure osasuna bermatuta ez dela egon, eta intensio gutxi ukide dela hori zaintzeko. Eta, zalandarri xapentatzen jatu hori be. Eta honek ez, pixka bat maigaineratu du zaborren kudeaketaren auzia, ez? Eta nola uste duzu izan beharko litzatekela etorkizuna, nola kudeatu beharko lirateke zaborrak eta zen neurri hartu beharko lirateke? Igual hori ez, neurrixetatik hasiko ginean uste dugu zaborrak hondakinak murriztu egin behar dugu zela, ezin dugula jarraitu sortzen dugun dana sortzen,
aldana berrerabili egin beharko zala, eta ezin danakin berrizikra egin beharko zala. Konstientega Euskal Herrixan eta Euskadi industriak dakan pixuana, industria mundakin asko sortu dugula, eta konstiente gara horrek kudeatu behar zela, ez? Baina guk eskatzen duguna, da hori, modu publiko baten, kontrol oso zorrotekin eta jakinda benetan zer isurtzen zer ez, eta gauzak lege barruan eta ondo egitea. Eta uste duzue, pixka bat Zaldibarren gertatutakoa nolabait ahazten ari dela, da beste alde batera nolabait ahaztu nahi dutela? Agintabizek bai, herritarrek ez, eta ez dugu ahazten. Horre gisa da ez, ikusi besterik ez dago hasieran Jaurlaritzak ze papel jokatu zeban, azkenian seixan amildu baldin bazan, lehengo arduradun amarrian, lehen mailako politikatik. Inigo Urkullu bera urten zan amarrian, baina ez Zaldibarretaz hitz egiteko, hauteskundeak deitzeko urten zan prentsa aurrera ez. Eta gero, kazetari baten galdera baten erantzuten, Zaldibarrekin zer gertatu den, eta nahiko harrigarri pentsatzeko lehendakari baten erantzuna izatea, ez? Twitterreko kanpaina gaitxik bentat, berak ez da bela Zaldibarretaz hitz egin behar. Jakinda zabortegi bat amindu dela, bilmengile lur zabor azpixan menditu diatela, pentsatzen taia politiko oso bajukua Twitter kanpaina bat deitzea olako ez behar bat, eta uste dugu lehenengo momentutik egon behar diazela, hortarako diazela gure arduradun politikoak, herritarrei gauzak azaltzeko, egoera zein den azaltzeko, intensinak zeintu dian azaltzeko. Ez da eskuna galio, hilabete berandu hau, hitz egitea, eske da urgentia, eta, larrialdia egoera baten gauzelako hartzen gabiz, hainbat erabaki ez, 5 hilabete eta gero. Bizkat herritarrekin kontrastatzea eta herritarrekin gertuko hauak izatea eskatzen dugu, bai. Eta uste duzu? Eta isiarazteko harkatu. Hori da, isiarazten zaiatu. Oso errezelki da, ez? Martxoan 14 konfinamentuan sartu ginean, konfinamentu horretan koronavirusa lehenengo planuan eta lehenengo bigarren, hirugarren eta laugarren planuan egon da. Orduan, gure saiakerakoa izan dioz pixkat hori, plano batzutan bentzat agertzen, ez? Eta Joaquin eta Alberto gogoratzen eta gure osasuna aldarrikatzen eta erantzukizunak hartzeko aldarrikatzen eta jarraitzeko. Azkenian, gure etxietan konfinauta, baina aldarrikapenak ez da eduki etenik, pixkat urtetzen lagatzoz gunean gure eskaintzak egin doguz, gure balkoietatik burrunbadak egin doguz, eta ikusi betek ez da konfinamentua amaitu eta telako konzentrazioak egon zian, plazak hartu ginua zen, eta zehose hori positiboki baloratzen bago edo da herritarrek emondako erantzuna, ez instituzioek, justo bi oso valorazio desberdin egiten dugu, baina bai positiboki baloratzen dugula herritarren konpromisoa, herritarrek erakutsitako elkartasuna eta familixekiko erakutsitako maitasuna. Eta uste duzu, 6 hilabete hauetan egin ez dena orain egingo dutela? Baduzue itxaropena hau konponduko dela? Azkenean, hori ez, Eusko Jaurlaritza gabe edo funtzionetan gaoz martxotik, ikusi behar zelan sortzen gobernua, bai eskatzen dugu dan formatua dela Zaldibarko auzia ez ahazteko, badala momentua mai gaineratzeko eta benetan informatzeko, adostasunak lortzeko eta ikusteko modu egoki baten bentzat zer egin eta zelan kudatu behar da, ez? Uste kudaketa oso eskasea ondala oin arte, esperantzak 6 hilabete eta bertan zerbait hobetzeko, ikusiko dugu, nik esperantza tandia ez dakit zenba sinisten duten, ikusiko dugu zer egiten da, baina horre ondogaz eskatzeko Zaldibarko gaixa ez ahazteko eta horre buru belarri lanian jartzeko badala garaixa. Eta orain etorkizunera begira edo horrela epe motzean baduzue ekintzaren bat edo mobilizazioaren bat antolatuta? Azkenean mobilizatzen da herri desberdinetan, zaian ostegunero elkartzen diaz adibidez elkarretaratze batean, hor data importantia dagoz, 200. eguna datorremendik gutxira, iraiak 6 etorrik hemendik gutxira, orduan data horretan guztietan bai mobilizazioak deituko dugu zela, eta jarraituko dugula, Joaquin eta Alberto topau arte, gure osasun benetan bermatu arte, eta erantzukizunak argitu arte, Euskal beteren eta esaten.
Ez dakit ja bukatzeko zerbait gehitzea, zerbait aipatzea edo mezuren bat bidaltzea gustatuko litzaizuken? Zaldibarra argitu plataforman izenean, berriz gure besarkadarik beruena Joakin eta Alberton senide eta ingurukoei, hor gauzela esatia, eta baita be Itlagako auzotarrei, dela urte askotatik euren azaldian gabiz afera hau sufritzen, eta gaur egun oso egoera arraruan dago, ez dakit seurak beste pasokan euren lurrekin, espropiazio gaixa dengo diazen edo ez, así que, senide lagun gertuko eta itzagarrei, gure besarkadarik beruena. Mila esker, ja nire gurekin hitz egiteagatik, eta animo asko gelditzen zaizuen borrokan. Eskerrik asko zuei, ondo izan. Berdin. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Beno, gaurko hau izan da guztia. Orain, Zaborrezko Munstroa kantuaren bideokliparekin utziko zaituztegu. Mila esker, hori egoteagatik eta bihar arte. Zaborrezko munstroak oka egin digu, gauak dira sustko bat, gezurra gari du. Nondik dator usaina zenbat izkarratu, ez da arriskurik baina leioak zarratu. Herriak erantzunak erantzunkizunak behar ditu, Zaldibar argitu. Herriak erantzunak erantzunkizunak behar ditu, Zaldibar argitu. Aberats poseak, miseria sortzen du, botere gozeak. Sortu dugun pozoia datorkigu bueltan, ez da kabitzen doia, alfombraz bietan. Herriak, Joakin eta Alberto gertuko, etxeko behar ditu, Zaldibar argitu. Herriak, Joakin eta Alberto gertuko, etxeko behar ditu, Zaldibar argitu. Zaldibar